Begiratu horri polin. Zerako beldurra ematen duen, ez da? Tinko ari zaigu begira, Egin zerbait! Guaz! Hori azaitu baitek, mesedez! Oin! Jende guztia Donoste! Oso urduri jartzen ari naiz, Rodoloste! Lasaitu behar naiz! Ezin dut gehiago. Oso nekatuta nago. Odoloste mesede. Ekarzi izazu. Zerbait. Gainera erortzen naiz. Kaixo, Poli! Zer nahi duzu orengo oso? Beti egiten dituzu gauzak txarko! Zuko hilara, mesedez. Oso ondo, primeran. Orain, Odoloste zer egin behar dugu? Hitz magikoak ezan! Horiek nireak dira, Guztionak dira. Ja. Bale, badakizu ez da? Guztiok batera.